Haute couture. Zer da? Rosaliaren abesti bat? Ez. Jantziak egiteko era bat da. Artisauek lantegietan ekoizten duten luxuzko arropa. Hala ere, bizidun gehienontzat ezinezkoa izango da couture jantzi bat lortzea. Euskaldunak betiko lez, horretan ere aritu gara. Balentziaga Getariakoa zen, eta Paco Rabanne Pasaiakoa. Baina hori ez omen da nahikoa Euskal Herria fashion dela esateko. Baina Durangoko azokara eta Tortxurrokera joanez gero, azkar konturatuko gara Euskaldunak ere gure moda propioak ditugula. Mohikanak, Martins botak, Astore... Hori alde euskal moda bakarra. Arestian deabruaren moda omen. Eta San Tomas egunean baserritar janzten gara. Moda edo mozorro den argitzeke dago. Maskaradetako jantzi lirainak, mendigoizalea eta pololoak. Guk ere badugu gure fashion. Beraz, zentratu gaitezen. Noizko Euskal Herria Fashion Week? Ongetorri kabala saiora berriro ere. Gaur izango dugu, eske gai bati buruz, zelako gaia, ze gai, modari buruz. Bai, zuentzako dijoak, gizon jurruak, modari buruz izango dugu. Hortarako ekarretut bi fashionista, ze Euskal Herria fashionista izan behar da. Venga, ongetorri! Kaixo! Hemen dauzkagu Txomin eta Minet. Zer modu zaudete? Ondo, iritsi berri. Oso ondo. Gustora. Hori da, ondi dugu engeti horria, Donostira. Donosti detarrak ez zidanak. Eta, aurkeztu zuen burua. Nork hasi nahi du? Hasiko naiz ni? Bai, lasai. Ni Txomin naiz. Eska travesti de guardia, Samantha Hudson bezala, no? Azkengo momentutako, hor nago ni. Moda kontsumitzailea, eta, moda zalea, orokorrean, tribu urbanoen fana, estetikaren esklaboa, eskat horiekin ide bat ingo dezuete, ezta? Bale, gustan ze tribu urbanoen fana eta estetikaren esklaboa. Bai. Eta zu, Minet? Ni Minet naiz, a.k.a. Eusko Princess. Jas! Nere proiektua musika da, baina, patriarkatuan biktima baita banaiz, eta kontsumitzailea. Eta, hemen nago, eta, abertzelan. Oso ondo, egin dugu Eusko Raseten bilkuran ikusten. Hombre, karo. Euskal Herriko berezienak elkartu eta erakutsi. Ara, mundua, hemen gaude. Hori da, Euskaldun rasetak existitzen diala. Hori da. Hombre, badaude, bai. Representando. Eusko Princess, ikono bat, ikono bat. Bai, eskerrik asko, enelta banderatua ez zertan, Eta, kontatu zemuz, zein da zuen outfita? Klaro, gaur da importante esan modari buruz gatoz. Esan ezaket ere outfitaren inspirazioa dela Euskal Maria Antonieta. Boina zelosegi, baina daukat ere Maria Antonietan soinekoa, errokoko eta brilli-brilliarekin. Bai, con todo, maja. Hori da, hau da nire inspirazioa, kontatu zuena orain. Zunizu? Hasiko naiz ni, bale. Bizkat, leather, larru munduakin bizkat fascinazio handia dakatenez, ez dakit moda imaginario gatikan, kontsumitzen dituten komikia, ikusten dituten, jarraitzen dituten diseinatzaileak edo pertsonak, hitz egingo dugu, taz gero. Baina bizkat hortan inspiratuta, ez da? Arnesa eta larruzko indarrakin, baita, hori da. Baten du Berlineko diskoteka batera. Bai, ez da, oso alemana da. Azorratope, bai. Oso ondo, eta zu? Nik pixkat mix bat dakar, guztira. Topa, ez da top bat, soineko bat da, eta pixkat promo aiteko zen. Oso ondo. Ze Madrid Fashion Weekend atea behar naiz, eta marka representatu behar dut. Orduan reparto estudio da, atope. Ez duen ezagutzen. Bai, gero txeketa pixkat raxetola motxa beti. Oso ondo. Zinturoia nire gizon epokakoa, unibertsitate garaian erosi nula, 10 eurogatik. Bigarren eskukoa, itzengo deula baita. Bai. Ta gero, hau nire lehenengo soldatakin erosi nun, benetazkoa da, galdetzei jate. Nik galdetu dut. Bai, ikutu, eusalde ikutu balda den hain, lasai, nik ezakat
No fake. Ez. Bueno, zehoze fake baita gustatzen zaite. Hoi oso erraxet da baita, Impostatzea batzutan. Impostora bat izatea baita, Hori da. hori gustatzen zaite. Eta gero, zapatillak, pues nire fabrikera garaikoak, oso traiatuak, orduan pixkat dena. Eta belarritakoak, pues, atxuanak beti. Ez gara, Bai. behar A tope. dana. Bai, dakazu azpeitiko perlazalearen mixa, Guau, me encanta, gero bai. fabrikera batekin, eske, Hombre, bai, dena. behar genuen. Polifacetika. Oso ondo. Eta, ekarri zuzu zeo zer, ez da eskutartean daukazu zeo zer. Erakutsiko diguzue? Ba, bueno, Bai. asko naiz, ba. Ados. Bueno, nik badakat imaginario estetikoa nola, ba, nei sirenak. Dia, bueno, da Euskal Lamia ere bai, ez da? Baina, bueno, imaginario internazionalean, ba, sirenak eta lamiak, ba, ez dira berdinak, no? Baina, bueno, ba, horregatik ekarri dut komiki bat, ba, Mermaid Melody, pitxi izenekoa, Wow. dala, ba, sirenatxoaren historia, nik ez dakit ondo hau nola. Bai, lasai, hola, jarriko Diseinu zure eskusten den, maile. Bai. Ba, manga japonesera eraman da, orduan, ba, bueno, ba, estetika hortan, bueno, anime noventero puntu hori daka, bueno, ba, txikitan konsumitu duten animeak da mangak izan dira, no? Lehenengo mangak, Pokemon eta hori denak, ez da? Bueno, bihotzean tokitsua da, eta baina, ba, ni berez, ba, bai, lamia bat naiz. Oso, ondorun lamiakor estetika. Noski. Hori da, Lamiakor, eta gustatzen zait. otaku puntu hori ere. Bai, oso noski, ondo, otaka, oso ondo. beti. Bizitzako, oso ondo. Ba, hemen daukagu gure pitx maitea. Bueno, hau da, infantziara itzultzea, beretan. Bai, ez da. Eta zuk zekarri ez zu. Bueno, bakizu nik nekala prestatua kliper bat, eta pixka metaforikoa zen, zerri gabe zeon, eta nire fabrikera garaikoa zen, eta poltsoan nekan, sartuta beti, Bai. baina galdu inzait. Eta pixka zen metafora, ba, erretzeko modan etiketak, baina nolarria ezekan, pues, zen nire pausua, pauso hori emateko, enekana, ulertzen. Bueno, ez dakit esplikatu nahi zen, Bai, esan dut. nola bai. Orduan, ekarri de lazito hau, beti jartzen nula, beti jartzetela kikian, Ai, ama ze polita. eta dala pixka, pues, aingerutxo garaia baita errepresentatzeko. Eta pitxi-pitxikin, pues, atope dijo. Bai. Miratzen dute. Hombre. Oso politak, arrosa brilli Ba, sirena. Eskertikina da, ez dakit Bueno, zergatik. hori erabili ez zula. Bueno, ja sartu gara orduan gure estetika zein dan apur bat zehaztu dugu, ez da? Bai. Eta moda azkenean da gure identitatearen parte. Zergatik behar dugu modarekin azaleratu gure identitatea? Zergatik dakagu behar hau? Zergatik uste? Bueno, segun zeinek, baita beharra daka. Badao jendia ituna, pues nahi duna. Generalean nik baita bastante nahi duten nahitet. Bai. Ez dakit, ez dakat arazoa edo zer jartzeko. Gainean modan baita, naizta musikakin lan hain, modan baita euki ditut lan batzuk eta beti nago prest edo zertako, ez dakat beldurra hori. Bai, baina azkenan ere modak badaizkigu tresna batzuk erakusteko gure Bai. pertsona zein dan, ez? Bai. Gure nortasuna edo horrela. Espresatzeko, no? Lehenengo espresioa da igual janztea. Hoi da. Janztearen ariketa, no? Bai. Zer estetikara mugitzen zean, edo zer kanon bilatzen dezun. Nik badakat galderatxo bat igual goizo gehi da, baina zuen armarioa, ze pentsatzen ez dute? Orain dagoen bezala oso ondo dagoela, edo urteak ematen dizunakin joango dala hobetzen, eta Nik uste ez dela inoiz guztiz gustora egongo, zure armairuakin. Porque beti hangoia, prenda batzuko edo zer ez dituzuna bota nahi zeo zerrengatik, ez dituzuna jantziko ez da ere, baina hor daude, eta representatzen dute pues, zure bizitzako garai bat edo zer. Baina, generalian, ni armairuakin gustora nago, Bai. nire armairuakin, egia esan. Bueno, a ber, badaude gauzak botako nitunak, baina perezangatik da ez ditugu Ezken nire iten, pasatzen zait, no? Denborakin aldatu dut pixkat, jasteko modua eta nire gustu aldatu dalako baita. Bai, noski. Orduan ikusten dut adinakin armarioa jundala aldatzen baita. Ni aldatzen Noski. ezen bezala, no? Ikusten dira hor, adin bakoitzeko, garai bakoitzeko arrastoak, ez da? Claro. Nik uste sortzen dezula horrekin olako ondasun kofre bat bezala, eta
nik adibidez beti nahi dut gehiago, hori hola da, barkatu Marx. Baina nahi dutko nuen eukin armario perfektua, eta hortarako dirua behar da, noski. Baina egia da, gordetzea gauza bakoitzak ez, gade bat ze pena, ez botako, armario honetarako. Hombre, pues adibidez, ez dakit, pues fabrikako abaniko bat, simplemente, o bueno... Eso, biografian partez bihurtu da. Nik ez dut eramango hoi, baina... Pues hor dao. Bai, noski. Ez dia molestatzen, Ba, eta ja hasi gara armairuak intadana. Ba, dago norbait, bakazte ikono edo markaren bat oso gustokoa edo referentea dana, zuen estilo markatzerako orduan. Zer, adibidez, ni saiatzen naiz, lara egin ala eta diru euki ala, lortzen oso armairu barroko bat. Claro, lehen ezin duen, amak hausen zen arropa, orduan, ba, bueno, amak ez dut hori dusiko. Baina, orain, saiatzen naiz hori egiten. Zein da zuen moda ikonoa, zein da zuen nahia edo... Bai, bueno, nik bi referente dazkat, más o menos. Diala oso antzekoak ondo bidatze baizu, antzekoak dira, baina oso desberdinak dira. Diala Cher alde batetik, eta beste aldetik niretzako dela Espainiako Txerra Rocío Jurado. Ai, ama, la faraona. Egun berdinen jaio nintzen, iraiak 18. Egun berdinekoa. Bai! Virgo. Wow, Virgo Energy. Bai. Zertazu? Ni cáncer. Tristona. De tristez nago inoiz, eh? Ni Géminis viva. 2x2. 2x2, ¿ves? Cher, Géminis, ama Géminis. Cher da, benetan, do you believe in love? Hoi da, bueno, autotune eskerrik asko, ekartzagatik mundu. Ez que baita, dia biemakume inzutela nahi zutena. Osa esan nahet, ez ziala sexualizatzen beharra zutelako, baizik eta behaiek baita gustora sentitzen zialako horrela. Eta gainera jardun hortan, nahi zuten egiten, lortu dute, olako inguruko jendeekin lan egitea, no? Txer esan dezu, Bob Mackie etortzen zain ingurura, no? Bob Mackieren Oscarratako za, no? Oscarratako traje hori, ornamenta horrekin. Bob Mackie sortu du imaginario bat, baina pertsona horiek behar dute, pertsona horiek behar dira, no? Erakusleio bat direlako. Bai. Txer esan dezulako, nahi Bob Mackie etortzen zaigura, no? Barba Streisand beste bat, Bob Mackie ere etortzen zaigura. Barba Streisand, wow. Bai. Increíble. Ikono handiak egia esan. Ikono handiak, bai. Nik txerren barbian neukan Bob Mackierekin, eta zan, bueno, ze polita. Bai. Eta zure marka gustokoriko laba daukazu, edo marka mazan zula, nahiko nun honen arropa duki. Bai. Aberasko gurtzen zaizkit, baino beti destakatuko nuke Mugler. Iruditzen zait, wow, dena. Osa da, inoiz ez dut espero zeatako. Ja, Mugler da... Eta beti harritzen dira. Oso berritzailea, bai. Hoi da. Eta gainea, jartzeu, nire ustez jartzeu, haute kutur, alta kostura hoio delako guzti hoi. Haute couture. Ez que, barkatu. Jartzeu hoi egunerokotasunean. Orduan, hoi iruditzait garrantzizkoa da, ze azkenian moda baita alde batetik, artea da. Bai. Eta arte hoi egunerokotasun hortan jazteko aukera eukitzea baita garrantzi handikoa da. Bai, Muglerrek egia esan abanguardia, hori abanguardia, eta bere soinekoak ere zandia beti. Bai, eta tokadoak dena. Bai. Atez ere hori emakumearen itxura eta zea hortan, imaginario hortan Thierry Mugler bazekan olako show puntu bat, oso polita ziala bere trajeak. Baina buruan dakat Kim Kardashianek ere bantzun. Bai, Met Galara. Bai, tripin bezala, hola, tantekin. Eta baita Muglerrek daka asko, oso sexia dela emakumean irudia, baina askotan ez du ezer erakusten. Ezerrez. Igual dena tapatua da, baina oso sexia da eta indar asko daka. Orduan, hoi baita, baita badazka eskotekin eta dena erakusten. Dana dago ondo, baina hori egia da badala eia pentsamendu bat. Hoi da, dazkala bi alde horiek ez, erakustearena eta sexia izatea, bakarrik erakusteagatik eta bestaldetik tapatua egon da baita oso sexi izateko aukera. Bai. Era bat. Eta zuk, Txomin, zeintzuk jazu referenteak zure marka gustokoena? Nik gogoratzen naiz, lehenengo aldiz ikusi nuenean zerbait harritu zena benetan, zen Jean-Paul Gaultierren pasarela bat. Ileekin da trentza batzuk da ez eskan kimonoen pasarela bat zen, baina ileak zian adarrak izango zian bezala, da zuaitzak bezala zian. Oso natu zen.
Pizka izan zen, Jean-Paul Gaultier ezagutu nun momentua, orduan hortika, gero bere obra dena ikustera, asko harritzen dit, no? Orduan, bai, beti betzatzen dut hortan, no? Anuntzio hori Marinelana eta beste neska hori, estetika horren kanonikoa, raiazko kamiseta, Gainera, bere kolonian botean modelo horiek. Ikonikoa, ez da? Eta gero Madonnaren korsea, noski, hori da, Lady Gaga erabilizula gero, o inspiratu zen? Inspiratu segurenik, Arpopera. Hori da. Baita Lady Gaga, kristoni referentea, hartu ditu, drag queenak dira, hartu ditu drag queen referente horiek jakinta dana, eta egin du hori jarri mainstream zentzu batean ere, orduan ikuste dut. House of Gaga sortzen, ez da? Ekikitza bat, sortzaientzako. Bai, hori bada modu hon bat ere, modako edatzeko House of Gaga. Bai, haiz niretzako referente handi bat, da purat barrokoa eta askotazaren neko nun nahazte bat, 18. mendeko erregina bat eta vampiro gotiko bat artean, hori da. Bai, guau. Eta, sartu gara vampiro gotiko da. A ber, haibiz, tribu urbanoak gau, bezaz, tribu urbano batean zaudetera konsiatzen duzue? A ber, nik uste, enaola tribu urbano batian sartuta, baino sartzen diate transizateagatik. Tribu urbano bat da? Konsideratzea gaur egun, asko konsideratute tribu urbano bat bezala, ze oain oso modan dao, uste dute moda bat dala, ez dakit nola esan, ez dakit nola esplikatu, uste dute dala, oi, zu jeikitze zehala, eta gaur naiz Mine, eta bihar naiz Pedro, eta urrengoan naiz Paki. Ostras. Bai, serio, gertatuz bai. Moda urbano, osa, galdetzeutela, ez dizute hola galdetzen, baino bakizu hola galdetzen zutela, ulertzen. Orduan askotan da, eske naiz, ez dakiten ez grafitero bat, no se, pertsona bat naiz, grafiteroak baita baino, ulertzen jaztu, Eta fenomeno trans hori horren simplemente da, oain, visibilidade gehiago dakala, eta uste dute dala moda bat, eta beti hon da hor, eta beti hongo da hor, orduan. Ez da moda bat, eske bat esan ez gaur ratuko naiz, zago naiz trans, ze ondo, ze bizitza erraza. Asko kulertzute, jute zela medikoa eta jazta azte zehala, eta eske ez da hain erreixa, ez daki. Benetan jendea, Hombre, eta terfen Bai. ekimen horiek ez dute laguntzen. Terfen kontra gaudela sai, Nahi harritzen dit asko, hori gorputzakin edo fizikalidadeakin zerikusia duten modak, ez da? Bai. 2000 boom hortan egon zen metrosexualan kontzeptua. Bai. Liluratzen dit metrosexualan kontzeptua, ze da, gizon heterosexual batek erabiltzen duen kontzeptua, sexuakin zerikusiak anestuna, esplikatzeko zaintzen dela. Eta egiten duela, gizonentzako ez diren gauza, depilatu, dutxatzen dela, adibidez. Eta gaur egun hori marikoia da, Bai, egia da. Fuertea da. Hori do Cayetano. Baina segun nungoa, Cayetano. Ja, depende, hori dago argi. Eta ja sartu gara melodiontaz, nola lotzen dezu ez, ben LGTBI komunitateen berroan gaude, zela lotzen da haibiz moda eta LGTBI izatea. Zuek uste duzu haibiz, askotan ikusi da esaten, ezakitakoiak, korseak, edo makillatzea dara zozer jazartze, dala opresiboa edo represiboa emakume ontzat modan. Baina azken garaietan, egon daurako kontra iraultza moduko, esadutul nik hau jazertu eta hau askea da. Zuek nola bizi dezue hori modarekin dagazten harremana, LGTB pertsona gisa, askatzailea da, ematezu tresnak? Nik bi gauza samar ditut, bi diskurzon alde eta kontra nago. Alde batetik moda garrantzitsua iruditzen zait, batez ere, transpertsona bat bezala, zuri emakume bezala irakurtzeko jendiak askotan asko feminizatu bertzea asko. Baina, irakurtzeko, baina, gero dago zispasinoi bezala, dakanak zortea daka, eta ez duenak ez soziedaden barne azeptatu izateko, ez? Eta gero, bestalde, esan behar dut, daola gaur egun diskurso bat baita, batez ere gizon homosexualen kontra, gehi ikon hau, fenomeno hau ez dela, eoteko. Ama, join zai. Lasai. Bueno, ya está. Oida, askotan
como que juteia jendiak behaien kontratabla, ze esatute, pues igual, bakarrik diala gehiaikonak, pues takoiek erabiltzen dituzten emakumeak, o makillaje asko, o oso sexiak dianak, o ez dakizte. Eta askotan ez da, ikusi behar da baita behaien ikuspuntutik, behaien feminidade askotan oso erreprimitu egon dala. Eta ikusteia errepresentatuak, eta askotan baita, eta koioieko makillaje hori eramatuzten pues pertsona famosoak, o pues Madonna, Cher, Rocío Jurado eta askotan baita oso progei izan dira hasieratik. Orduan, ikusteia irudikatuak, simplemente. Ez da gehiaikon izatea emakumeen errepresioa, al revés. Da simplemente behaien pues onura, behaien konforta, ez dakit nola... Bai, nik uste dut, nimitz ados nago. Bai, bueno, errepresioan kontu hori igual, bada zerbait historikoa, ze lehenengo aldiz emakumeak lortzen dula askatzea korsetetik eta hor da, 20. hamarkadan koko txanenekin. Hasten dela jazten, beste... Bai, gainera, orain arte egin diran arropekin, gerrateko arropekin, eta, egin daitezken gauzak. Orduan, emakumearen askatasunaren narratiba hori historizista dela, esan nahi dut. Baina, bueno, ez dakit hor badago, Rosalia Pia gustatzen zait. Eta Rosalia Piak esaten du, eta Badialek ere bai, behir drag egiten dutela, ez da? Estremo hiera joan behar dutela, performance hori lortzeko, edo azkenean dela, hori, performance bat, ez da, puesta en escena bat, erakusleio bat. Artista bat, zertzen pertsonai bat da, azkenean, hori da. Oso estrema izan da, baina... Nik esan beharrakat korsearekin alare sortu dela rebolo bat, esaten hori izan jazartzen zinkuguten zaketa, baina hori berez gezurra dela, korse bat eramaten bali mazen ondo eta zuretailakoa, ez zintun minik eman behar, eta arrastezaken perfectamente, zan estruktura mantentzeko eta titiak ere tokian ez mila bateko. Orduan, hortik ikus... Sujetadore modu eta baita askotan. Bai, zan funtzio bera kontua gara ezberdinetan, horren ikuset ere horregin marla korsearen berriro aldarrikapen bat, haizu, ez da izan behar errepresiua korse bat. No, ze bakoitza jaztea nahi du nian, eta esartu inoen bizitza eta jazta. Bai, hori da. Eta, bueno, ja siga arropa armairuaren aipatu dugu, baina nondik lortzen dugu arropa, ze orain adibidez, TikToken eta horrela daude modak oso azkar dijoa dana, eta segin daude, eta inditext horako makro handiak. Zuek nola uste zuen lortu barko genura ez moda? Bigarrezko dendak, edo? Nik asko kontsumitzen dut bigarren eskukoa, eta oso ondo, egia esan. Askoz merkeo, no se, bizitza emate jozu botako duten zerbaiti. Eta oso ondo iruditzen zait. Eta segin taulako dendak, nik ez dut probatu, egia esan, bakit oso gaizki inda da hola, o bueno, en plan... Ez dakit, ezinekin dago horrelako paradoja bat, moda batzuk. Baina, adibidez, Sheinek oso gaizkiteu, oso prekarioa da dena, oso azkarrite dute dena, baina zeko bilatzute, Zara berdin egiteula, orduan, esan nahez, zer osiko zu, prekarioi, gu baita pobreak gea, zer osiko zu, Zaran berdina 3 eurogatik, o Zaran 15 eurogatik. Azkenien berdina da, leku berdinetik dator. Baina, nahi gu jun dibina nahi ez da prekaria izan. Nik nahi jun dibina, ez jun nahi dibina. Baina hori, aina Sheinekin dago baita ere, ez dakit, aizan dute askotan, Sheinek azka taia asko, eta hor lodifobiaren asunto ere bago pilpilean modan. Ziniteksek eta dana azkate oso taia gutxi. Baina Sheinek azka pila bat, baina egia produkzio modua gen okerro da, nola irten. Ontatik. Fast fashion da slow fashion ez da. Hori da. Fast fashionekin kapitalismoan dauden arazoa, ez da. Produzio mota, garraioak, nondik handatorren textilori, industria textilia uste dela bigarrena gehien ikutsatzen duna planeta, ez da. Aregiena gero. Baina, bueno, azkenean nik uste slow fashionaren puntua edo horren onura da zuk berziklatzea dakazula arropa, ez da? Beste norbaitena dena, edo mausen erosi desuna, edo... Bai, edo aurkitzen desuna, zure izeban ez dakizein hilda, eta erosi zaizu txaketa hau, ez zai gustatzen, moztuko dut, no? Bai, eta bada, slow fashionaren puntu hori ez da berrerabiltze bakarrikan da, baita ere, zuk nahi dezun modura eramatera, no? Eta hori, azkenean, fast fashionak mugatzen zaitu taila horietan sartzera, kanon horietan sartzera, ez da gazozu nahi dezun arropa, bueno,
ez dakit, pixkat. Bai, apur bat orduan egin beharko litzatekeena da, bigarrezkoena Emaus dago superguai. Eta bueno, gaur egun baita online bigarren eskuko asko badaude baita, Vinted eta hola. Bai, Etsy, Vinted, Depop, dena dago, oza. Eta gero baita ere, sortzaile txikian, Hori da, Instagramen adibidez, norbaitek aldoki Hori da. bere... Instagram, kriston plataforma eman aldi, asko hori. Bai, nire bertako hobek Instagrametik aurketu nituen. Eta, bueno, orain, etorriko garaia Euskal Herrira, ze asko ibili gara mundutikan. Baina, zein da Euskal Herriko modaren panorama, nola ikusten duzue? Hombre, a ber, jurru estilo asko tiratzeu, Euskadi. Jurrua da, pixka... Osa, zu beti bitxatzezunean Euskadiko modan, pues jurru bat etortzen zaizu. Salomona. Salomona, Ternua, Astore, igual, noiz behinka, Altusa. Altusa dago toki guztietan. Marradun legina, baita. Hori oso 2000ko jurrua. Eta gero da baita la jurrupija. Dala ituguna, flekilloa plantxatu eta ilakapekin espuma eman. Ai ama. Bai, hori baita ikuste asko, Oso konkretu, oso espezifiko. Baina egia da, Bai, egia nidaz badazkit. Idoia, hola. Idoian bat, hola. Baina, aina jurruen hipokrasiak da apur bat, esan dutela, ni naiz pijo, ni naiz jantzten naiz zaintzen, baina gero gezurra da, ze arropa gareztea daukate. Da pixkat hipokrita, porque, behaiek beti aldarrikatzen dute komertzio txikiak, kontsumo gutxi, moda ez jarraitu, baina eske gero behaiek denak, dijoazte, 120 euroko zapata batzukin, txandala 1 eurokoa, motxila 80 eurokoa, deuston ikastute denak, doble graduakin gainea, ez dut ulertzen ez zer orduan, ezakit, lan baldintzak aldarrikatu, ez duten inoiz lan hain, ez denak, baina askotan, gehienak diskurso itakatenak, askotan... Agerian dauden kontraesanak azkenean. Bai. Nik zamarrakat Euskal Herriko moda nire ikono bat zela, ezaket horituko zaten, baina Maialen Iriarteren flekilloa. Ez dut ezagutzen. Maialen Iriarte, zan kastari bat, azetan flekilloa, baina karratua horrela. Sonsole sonega. Ez dakit, da horra, baina Euskal flekilloa. Bai, noski, hori patrimonioa da. Euskal patrimonioa. Baina, zegoi ezango zan nahi bez egitea moda bat, tribu urbano bat zatea Euskal mitologian oinarrituta? Ez que Euskadiko moda pixka tribu urbanoa da, Egia da, Ze ez date goatzen txikitan baita neskaia guztik, illa dena motxa, eta atzekoa luze-luzea. Bai, ananas bezala. Askotan, hola muleta bezala, baina ez dan muleta guztiz. Premulet bat. Hoi da, ez que Euskadi horretatu ez joan, beti. Oso, zan benetan, moda forward thinking. Bai. Salomonak bain modan daude, oso modan daude. Hori da jurru cultural appropriation, da hori, jurru cultural appropriation, aski da benetan. Egia. Baina, Euskal Herriko moda orain, zer muz ikusten duzue? Badago ikonoren bat Euskal Herrikoa, ez nola alatzen da, ze adibidez Zarautzen oso pijoa da jendea, Erranin jurroagoak dira, alatzen da Donostia nahiko pijoa da. Eibar eroso pijoa da. Hondarribin ere pijoak dira. Igual generazioa da, ez dakit, baina, eman generazioa bintza, bakinta horiek, badira... Jotea poteatzera da, jotea fashion show bat. Claro, ez dira etortzen Donostira, Sansera etortzen dira. Kapira! Que fuerte! Red flag, Sanse esaten badezu, red flag. Nungoaz da Sansekoa. Hoi da. Eta bueno... Fuenterrabia. Fuentekoak. Ostia. Fuentekoak. Hori gogorra, Que fuerte, bai. Bihotza bakatxikituta nahi txertan. Fuerte da, bai. Eta baukazue desiraren bat Euskal modari dagokionez etorkizunean, edo nahiko ez dut ez gertatzea? Panorama raseta euskalduna, bai, sustatzea behar da, ez da, elementuak badira, baina ematen du oraindik jendea oso, ez dakit rasetekin edo, tribu urbano bat gehiago dalako, badaude eztabaida batzu, ez da, distantzi bat, espazio bat, konfliktu bat, ez dakit. Euskal rasetismoa sustatu. Mendaukagu agian gure esponente handi bat Euskal Herrian, Eusko Printzes. Bueno, ni naiz gehiago, raseta baino tokatu zaitelako. Vale. Esan nahet, Erranin adibidez, Erranikoa naizela, bi alde daude, beti ondia rasetak, ze dao Zikuñaga, dala auzo bat, oso raseta, eta baino ez dakizte bergatik beti dago goitik jurrua, ez? Bai. Orduan, ni ez ditu naiz Zikuñagan, eta orduan, alde hortatik raseta naiz horregatik nire fabrikera puntu hoi. Baino...
Osea, gero izaerazta, enaiz ni ez dare oso raxeta, Baina... Bueno, hori, azken bakoitza da, bere Baina bai, asuntoa. beti puntua joki behar dezu, porque Bai. hola ez dituzta eta hoi ikusi dezu eta oso joan dezu. Aurre egin behar dezu azkenean. Ba, nire desira da, mesedez, Euskal Herrian manifetara juten aizenean ez begiratzea gaizki juteagatik ondo jantzita. Wow. Eta bueno, azkeneko esaldire batzen nahi aldezue, esaldi motz bat, hola? Zaila, Bai, bizkat bai, hola laburra. Azkenean moda badala tresna bat ere, gu askatzeko, Bai. izan daiteke la moda askatzailea. Bai. Apruebo. Vale, horrek igatuko gara orduan. Eskerrik asko txome, eskerrik asko minetortzagatik zako zuri. plazerra. Bai, zuri, Bueno, txalo bat, aio!